sestautarra naz, bihotzez. Irtetzen ginen kalera, ez zegoen iaia kotxerik, kaleak asfaltaturik gabe zeuden, orduan han egiten genuen jolasak. Hasi nintzen, Amor Misericordioso eskolan, gero pasatu nintzen garaje deitzen zen eskola batera, han beko aldean udaletxeko garajeak bai zeuden, eta ondoren una grande y libre jarri zigun eskola batera joan nintzen, Francisco Franco deitzen zena. Gaur egun ez da eskola, gaur egun da Sestaoko taldentzat egokitutako gelak gordetzeko gauzak, bilerak egiteko. Izan zen garai batean eskola, Las Llanas izenarekin, transizioaren garaia pasata, aldatu zen, baina gero umeen kopurua txikitu egin zen, Sestaon 5 edo 6 ikastetxe zeuden eta horietako batzuk itxi zituzten. Dago Saturnino de la Peña, Albizko eskola, gero dago Lasalle eskola, Prailearena, Betiko institutua deitzen dioguna, eta gero Markonzaga eskola, aurre eskola eta horixe. Hemen nahiko eskolak dagoz, eta umeak edo umeek hemen ikas dezakete arazorik gabe. Hemen Sestaon etorkin asko egon da, hemen herri langilea izan da, eta hemen Bizkaiko herririk fabriketan potentena izan zen. Gaur egun zoritxarrez krisialdia dela eta rekonbertsioak egon ziren, eta orduan antzinako lantegiak, antzinako fabrika erraldoiak gehienak txikitu egin dira. Hemen zeuden Labalkobilko, Altos Hornos, La Naval, General Electrica, eta bar. Aurrera gaur egun iaia guztiz desagertuta dagoz. Gaur egun esan dezakegu potenteena dela La Naval ontziola egiten duen fabrika. Hemen Sestaon zoritxarrez iaia ez dago lan handirik, kanpora joan behar dira. Sestao da Bizkaian eta kaben dagoen langabezi gehien herria, eta jendea ikasten du, unibertsitatera doa, baina gero lan, hemen Sestaon zaila da topo egitea. Hizkuntza, hemen esan dudanez, herri langilea denez edo izan dela, kanpotar asko etorri ziren, 60 hamarkadan, eta orduan Sestaon euskera noski aspaldian galdua zuen euskera. Orduan naiz eta umeek edo gazteek euskera jakin edo menderatu, baina orokorrean erraztasuna handiago daukagu erderaz gaztelanez egitea. Eta gutxi entzuten da Sestaon. Naiz eta dakigun kopurua asko handiagoa den, baina batzuk geratzen ziren Sestaon, baina orokorrean ez egoen giroa handirik, eta Portugaletera joaten ginen edo Barakaldora. Gazteak beti jo dute beste herri batzuetara, giro gehiago zeudelako, beste herrietako gazte neskak zeudelako, eta orduan ni hain zuzen ere, nire kuadriarekin batera, joaten ginen Portugaletera. Jendea orokorrean baita ere joaten da kanpora, zoritxarrez. San Pedroak dira,
eta elkartzen ditugu San Juan jaixekin. Nire gazte garaian, ez zegoen hainbeste kontzerturik, ez zegoen hainbeste aurrekonturik, ez zegoen hainbeste aukerarik, jai herrikoiagoak. Gaur ez daite, nik uste dute ia dana egina dagoela. Eta gero daukagu Santa Rosa, zainazioak, gure dantza taldeak antolatzen dituen jaiak dira. Duela 15 urte hasi ginen, Sestaoko talde ezberdinok Euskal Jaia antolatzen. Sestaon ere gazte garaian gaur egun baino askoz gehiago zeuden. Sestao zen, lehen esan dudan bezala, herri langile potentenetariko bat. Lantegi oso handiak. Eta orduan dirutza zegoen. Langileek tabernetara joaten zirela asko. Eta dozenaka taberna zeuden garai hartan, bai jatetzeak, bai txikituak hartzeko tabernak eta bar. Gaur egun krisialdia dela eta horietako askok itxi dituzte. Dirua zegoenez, denda asko. Gainera, ez digu lagundu inguruetan montatu egin diren merkatalguneak. Inguratuta gaude izugarrizko merkatalgunetatik. Bai, amenez ez daun, beti izan du kirolaren aldeko zaletasuna. Sestao River ikur bat izan da beti Sestaon. Baita ere, egon da San Pedro bigarren mailako futbol talde bat, gero aspaldian desagertua zen Aias de Simon Drogas, Sestao Alpino taldea, hemen Sestao mendiko talde badela, eta oso mendi garrantzitsua izan da Bizkaian. Munduko eskalatzailerik edo mendizalerik garrantzitsuena Sestaoko bat daukagu, Jose Carlos Tamayo adibidez. Ahaztu gabe, gaur egun, nik uste dute kirolaren arloan ikurra nagusiena Kaiku arrauntaldea dela. Dute fama txarra daukalako. Amenez ez daun, zoritxarrez, erakunde guztiek apur bat abandonatuta gutxi gaituzte. Sartu digute ur garbitzeko denboragailua. Beste herrietako, inguretako pertsona txarrak edo desatseginak edo ez dakit nola, altxurrak edo ez dakit nola esan, Sestaora etorri dira, horrela erabaki dutelako erakundeek. Arazoak izan ditugu hemeko jendearekin eta kanpoko jendearekin. Apur bat txartu zegoelako desindustrializazioa zela eta orduan marginalgunea bihurtu egin da. Dudarik gabe, Sestaoko Santa Maria Eliza. Baina garrantzitsuena nire ustez jendea da, solidarioa. Langilea, denetari dago, leku guztietan bezala, baina nik uste dut Sestao betidanik airatu du lanaren latza edo sama, eta horrek egin du pertsona apala, pertsona mila, pertsona oso pertsona ona, gainera humila,
gu batzutan jai batzordean saiatu gara bera pregolaria izaten, baina berak esaten du